Bueno, eguerdi on danoi. Eta, asteko ore bat, saioa, zure ondoan egotea, ze gaurko prentsa lagurpenean ikusi dudanagatik rara abiz bat zara. Garziñuinok esaten du emakumeak que rehuimos de las ramas técnicas, osea, que, hementxe dago, rara abiz bat, Bueno, nire gaurko hitzaldia euskaraz izango da, baina sarreran salbuespen txikitxo bat egingo dut, zuen benbenarekin. Hoy voy a hablaros de los conflictos que tenemos en marcha para combatir la brecha salarial en la limpieza y del aprendizaje que hemos acumulado en estas luchas, ¿no? Y quiero empezar dejando claro qué es la brecha salarial. Pero ¿qué es la brecha salarial? Más allá de las definiciones más o menos oficiales que existen, en las que luego ya voy a entrar. Al grano. ¿Qué es la brecha salarial? Pues la brecha salarial es una putada. Y sí, así de claro. He utilizado una grosería y encima machista para definirla. ¿Y por qué? Pues una grosería porque... Ay, ama, que me he puesto nerviosa, a ver, Una grosería porque, ya explicaré más adelante, tengo la sensación de que el propio término brecha puede que peque de ser un poco un eufemismo. Luego ya lo explicaré. Porque padecer la brecha es muy crudo. Y qué mejor que una grosería para reflejar esa crudeza, ¿verdad? Bueno, eso vale. ¿Y machista? ¿Por qué machista? Eso ya... Bueno, que la brecha es machista está claro. Y luego, porque ponte tú a buscar groserías o insultos que no sean machistas. Eso ya es un poco más difícil. Y no voy a dar ejemplos, que seguro que ya se os han ocurrido, ¿sí? Eso por un lado. Pero hay más. Y es que luego me puse a pensarlo un poco mejor y dije, joder, pues putada es que le viene como anillo al dedo a la brecha salarial. Y me voy a explicar. Etimológicamente hablando, putada es más o menos acto de una puta, ¿verdad? Pues muy bien, en lo que a la brecha salarial se refiere, la puta es la globalización del sistema heteropatriarcal y capitalista que ha decidido cobrarnos un canon a todas las mujeres por habernos incorporado a su mercado de trabajo y haber salido de lo que entiende que es nuestro verdadero hábitat natural, el hogar, dulce hogar, como no, y esas tareas domésticas tan poco valoradas y reconocidas que antes comentaba Isabel. ¿Sí? Así de claro. Y lo más importante que tenía que decir hoy en la charla, ya lo he dicho. Lo que voy a decir ahora, pues más detalles y seguramente más aburridos. Pero como si no os los cuento yo hoy aquí, nos los va a contar Urkullu en Ajurianea, ¿verdad? Pues os ha tocado. Bueno. Dakizuenez, ni zerbitzuak federazioan nago. Eta federazio honetan hainbat sektore feminizatu dauzkagu. Eta horregatik aspalditik ezagutzen dugu sektore hauetan emakumeok bizi duten prekarietatea, ezta? Dena dela, elan abian jarri genuen genero ekitatearen aldeko prozesuari esker, aspaldian hainbeste aipatu izan ditugun betaurreko moreak jantzi genituen federazioan, eta ordutik ez ditugu kendu. Eta horiei esker, prekarietatearen gaineko irakurketa feminista egin ahal izan dugu. Eta adibidez, garbikuntzako sektorean, soldata arrakala identifikatu ahal izan dugu. Kale garbikuntzako sektorea batetik, oso sektore maskulinizatua, 80% gora gizonak dira, eta eraikin eta lokaletako garbikuntza bestetik, erabat feminizatua, 85% baino gehiago emakumeak. Hor arte, denok garbi daukagu, ezta? Hego Euskal Herriko lau lurraldetako hitzarmen desberdinak aztertu genituen, eta kasu guztietan arrakala zegoen. Baita hitzarmena ekiparazio prozesuen bidez hobetu zuten edo lan baldintzak hobetu zituzten kolektiboetan ere. Eta zergatik, kale garbitzaileek kalean lan egiten dutelako? Ez. Kalean egoteagatik kobratzen duten plusa, kendu egin dugu konparazio egiteko. Dena den nire iritzian diskutigarria da, plusak aintzat hartzeko kontu hori bai edo ez, baina
kentzearekin asmatu egin genuela esango dizuet, ze kontra egiteko botatzen diguten lehen argudioa horixe da. Eta hainbat eragiletatik gainera, enpresa eta patronaletatik, noski, García Nuñok esan duen perla hori de no podemos pretender que en una sociedad machista la empresa sea feminista, hori pentsatzen badute, horiekin gutxi egiteko, baina ez bakarrik patronalak eta enpresek. Arartekoaren teknikariek ere bota ziguten, emakundetik ere esan ziguten, prentsak ere galdetu digu. Jesus, bai, kalean egiten dute gaixoek lan, bai. Zenbat erresistentzia, evidentzia onartzeko, eta arrakala dagoela onartzeko. En fin, garbikuntzako soldatare arrakalaren aldarrikapena abian jarri genuenetik lortu dugu kolektibo baten arrakala ez izatea, Gipuzkoako Diputazioaz ari naiz. Kolektibo honek nahiko soldata maila altua zuen, ekiparatuta zeuden eta gainera gainetik, eta negoziazio bidez, arrakala gainditzeko falta zitzaien portzentaia negoziatzea lortu genuen gatazkari gabe. Gero, Zarauzko garbitzaileena etorri zen, hauek lehendik sinatutako hitzarmen bati esker, lehendik sinatuta baina borrokarekin, ez da Pablo, hortik egoten bada Pablo ondo azalduko dizue berak, hauek aurten arrakala gainditu dute ere. Baina gero, arazoak etorri ziren, ja aukeratu genituen soldataren aldea handiagoak diren kolektiboak, ala nola Gipuzkoako garbikuntza, Osakidetzako garbikuntza, eta komisaldegi eta epaitegitako Gipuzkoako garbikuntza ere. Eta gaur, hauekin, hauen azterketa egingo dut gehien bat, ezta? Dakizuenez, azken hauek, asteazken honetan, duela 2 egun, 9 hilabete bete zituzten greban, 270 asko, 8 uste dut egun, gaur, betetzen dituzte. Eta, denbora luze horretan asko egiten da, eta asko ikasten da. Eta ez bakarrik borroka moldeetaz, ze pentsatuko duzuenez, denetarik egin dugu, mozorrotu egin gara, kale garbitzaile, bigot eta guzti, San Sebastian egunean tanborra da berezi egin genuen abesti propioarekin, orain egin nahi dugu sorgin gaua aprobetxatuz San Juan zu txiki bat, baina ez dakit utziko diguten hor baimenarekin arazotxoak izaten ari gara. Baina borroka molde berriak martxan jartzea zarago, beste gauza batzuk ere ikasi ditugu. Eta grebalariak 5 hilabete greban zeudela gutxi gora bera, martxoaren 8 bezperan, artikulu bat idatzi nuen, ikasitako guzti hori 7 irakaspenetan laburtzen zuena. Eta, orduan ja onartzen nuen asko geratzen zitzaidala seguruenik ikasteko, eta egia da, orduan idatzitakoari zerbait ere gehitu diot, baina funtsean hori da gaur azalduko dizuena da. Irakurri duzuenok, sentitzen dut, eta besteok ea gustoko duzuen, bale? Azteko, lehenengo irakaspena. Soldata arrakala poliedrikoa dela. Badakizue, hainbat direla gizonen eta emakumeen arteko soldata arrakala egotearen arrazoiak. Horietako bat da soldata diskriminazio zuzena. Hau da, enpresa berean, lan bera egiteagatik, gizon batek, emakume batek baino gehiago kobratzea. Hori ilegala da, bai? Eta epaitegitara jotzen baduzu, ez baduzu, bildurra galinditzen baduzu, ez da, ze hori ere barrera bat da, baina nahiko bermatuta dago irabaziko duzula. Baina, esan behar da, oraindik ere halako kasuak egon badaudela, baina ez direla ohikoenak gaur egun, bai? Gainantzeko jatorriak, ala nola segregazio vertikala edo kristalesko zapaia deritzeguna, segregazio horizontala edo sektore maskulinizatuta feminizatuak egotea, plusak emakumeetan ez onartzea, edo eintzatestea, edo ez ordaintzea, parentesia irekitzen dut esateko kolektibo honi ere hau gertatzen zaiola, eta orain gatazka ez konpontzearen arrazoi nagusitako bat hau dela, hau da, kalean lan egitea eta kale garbitzaile gizonezkoek lan egitea oso nekagarri eropen osoa da. Baina atxilotu batek egiten dituen botaka eta bestelakoak garbitzea hori antza ez da inpenagarria. Ez diete ordaintzen eta hitzarmenak jasoa du. Parentesia izten dut, zaintza lanak emakumeen bizkar egotea, hori guztia
tamalez oraindik, edo gehiena behintzat, legala da. Eta hori da arazoa, bai? Beraz, hau esan da bitxikeria bat. Gaur-gaurkoz, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak batetik, lan eta justizia sailak bestetik, eta garbialdik azkenik, ukatu egiten dutela, mahaigaineratzen dugun kasu honetan, arrakala dagoenik. Zergatik? Bereientzako arrakala bakarrik dalako, soldatara diskriminazio zuzena, eta kitxo. Eta hemen oraindik norbait despistatuta baldin bazaude, edo, badazpada esaten dizuet, oker dabiltzala. Eta manual guztiek esaten dutela, baita Eusko Jaurlaritzarenak ere, sektore bat maskulinizatua dagoenean, eta bestea feminizatua, jardueraren izaera parekoa denean, eta lehenak, hau da, maskulinizatuak, baldintza hobeak dituenean, hori soldata arrakala kasu batela. Halaxe. Beraz, labur bilduz esan dut soldata arrakala polidedrikoa dela, borreroak bezala milaka aurpegi ditulako. Eta bere osotasunean, antzeman nahi baldin badugu, hobe dugula, lehen aipatutako betaurreko more horrek jartzantzi aurretik ondo garbitzea. Ze bestela igual, ies egingo digute kasu batzuk. Hori lehengo irakaspena. Bigarrena, ahalduntzea prozesu amaigabe bat dela. Ahalduntzea definitzen da parte hartze maila optimoa lortzea bezala. Bai, erabakiak hartzeko orduan, eta baita baliabideak kontrolatzeko orduan, ezta? Kolektibo batek, minorian dagoena edo diskriminazio egoeran dagoena, uste duenean ahalduntzea lortu duela, hau da, uste duenean parte hartzen maila optimora iritsi dela, ara non, sistemak ordurako azpikeriaz sortuak eta ezarriak dituen beste zapalkuntza modu berri batzuk, batzutan agerikoak, beste batzutan eskutukoak, baina behartzen gaituztenak berriro, bai ala bai, berrantolatzera. Eta esan dudan honek zer ikusi dauka komisaldegi eta epaitegiekin. Adibidearekin hobeto ulertuko duzuelakoan nago. Duela hamarkada bat baino gehiago, bi kolektibo hauek antolatu egin ziren, eta administrazioan kobratuko luketen soldata berak kobratzeko borroka jarri zuten martxan, eta baita lortu ere. Urteak geroago konturatu dira, ekiparatuta egon arren, diskriminatuta daudela. Eta epaitegitakoek, kale garbikuntzakoek baino, 7 gutxiago kobratzen dutela, eta komisaldegitakoek 13 gutxiago. Beraz, ahalduntzeaz ari garenean, evoluzioaz ari gara. Eta evoluzio oro bezala, prozesua amaigabea da berez. Eta honen aurrean zen esango nuke, kolektibo gisa, estankaturik ez geratzeko, garrantzitsuena dela, lehengo eta behin, kontzientzia hartzea, eta gero, ahalduntzeko borondate hori izatea. Horrekin, erdia baino gehiago eginda dago. Hirugarren irakaspena. Sororitatea edo aizpatasunak existitzen duela, eta emakumeen gatazketan, bor-bor azaltzen dela. Eta, aitortu beharra daukat, sororitatea ongi behintzat zer den, oin ikasi eta ikusi dudala. Hiztegitan begiratuzkero, sororitatea da, sistema patriarkaletan emakumeek gizarte gaietan eraikitzen duten elkarrekiko alkartasuna. Horixe da. Grebalariak 30 gora, Gipuzkoa osoan barreiatuta egoteaz gain, eta duela hilabete batzuk arte elkarrez ezagutzeaz gain, bi kolektibo desberdinetakoak dira, bi azpikontrata desberdinetakoak, bi sail desberdinetakoak, eta bi hitzarmen desberdinekin. Eta orduan, zer lotzen zituen hauek. Biak direla Eusko Jaurlaritzako azpikontratak, biak azken urteotan garbialdi enpresak kudeatzen ditula, baina batez ere, bietan ala bietan, kale garbikuntzako gizone baino gutxiago kobratzen zuten emakumeak zeudela. Eta horretaz jabetu zirenean, itun politikoa egin zuten. Elkarrekin borrokatuko ziren, soldata arrakala gainditu arte. Eta merezi zuten soldata eta errespetua lortu arte. Laugarren irakaspena. Atzo Mitxelek aipatzen zuen. Greba
oso tresna baliagarria dela lan baldintzak hobetzeko, ezta? Ba bai, horretarako, borrokarako garrantzitsua da, baina ez bakarrik horretarako. Baita, ezagutzarako eta boteretzerako ere. Elan betidanik defendatu izan dugu, greba tresna bezala, ez helburu bezala, baizik eta tresna bezala, baina kontua da, askotan ez digutela beste aukerarik ikusten, ezta? Baina, esan dudan bezala, aurreratu dudan bezala, lan baldintzako beteaz gain baditu beste erabilgarritasun batzuk. Batetik, kolektiboak kohesionatzeko balio du. Bigarrenik, klase edo eta genero identitatea eta arrotasuna lantzeko ere bai. Gainera, greban egoteak, ateak irekitzen dizkigu, premia egoera gordinenetik bada ere, ze greban egotea gogorra da, baina ateak irekitzen dizkigu beste mundu berri bat ezagutzeko, aukerari. Ze aukera ematen dizkigu? Aukera ematen digu lehen eskutik bereiztu ahal izateko politikan esaten dena eta politikekin egiten dena. Bai? Genero desberdintasuna ez da martxoaren 8ko kontu bat, ez da txiki? Martxoa 8 eta gero dago 9, 10, 11, ez da? Eta hoietan batzui ahazten zaie. Aukera ematen du ezagutzeko erakundeen sarea eta beren funtzioak ere bai. Aukera ematen du sindikatu bakoitza bere negoziazio kolektiboko estrategian kokatzeko. Eta aukera ematen du finean errealitate bainu bat hartzeko. Beti gozagarria ezpada ere, bai? Baina, bueno, guk errealitatea zapaldu nahi dugu, ezta? 5. irakaspena. Duintasuna dela erresilientzia dakarkigun azken gotorlikoa. Eta zer esan nahi dut horrekin? Bueno, erresilientzia zer den bai, ezta? Erresilientzia da, gizakiok daukagun gaitasuna, kontran datorkigun negoeren aurrean, positiboki eraldatzeko, bai? Eta egoera negatibo horretatik honen ataratzeko, bai? Grebaren 4. hilabetean lehen da bizikoz, eta duela hilabete eskaz, berriro 2. aldiz, zerbitzu minimoen dekretazoak horrela deitzen diegu guk etorri ziren. Eta behartuz gintuzten, greban zeuden epaitegi eta komisaldiak goitik bera garbitzera. Kolpe batez, grebaren eragina bertan bera utziaz, bai? Jipoiei galanta izan zen. Eta bereziki lehendabiziko aldian, sindikatuko kideok kezkatuta geuden, ordura arte nahiko indartsu zeuden langileak ezote zituen etxipenera ekarriko. Egun madarikatu hartako gaueko 9etan egin gendun asanbladak, kriston duintasun dosia ekarri zigun bueltan. Langileek orduak garbitzen eman ondoren, ze ez zuten nahi lan hori 2 edo 3 egunetan luzatzea nahi, eta orduan beraien hitzetan kriston paliza hartu zuten, bai? Eta beren lantokietan hilabetetan pilatutako zabor poltsak nola ateratzen zituzten ikusita gero, beraien borondatea sekula baino irmoagoa zen. Eta langile batek asanbladan esan zuena ekarriko dut adibide gisa. Después de lo de hoy, santzuen, hasta cuando haga falta. Niri oraindik oioipurdia jartzen zait. Hor, erresilientzia adibide paregabea. Egia esan ohore bat izan zen, momentu hori beraiekin bizitzea, eta Ane Zelaia eta biok oso gustora egin genduen, nekatuta, baina gustora, gau hartan. Bueno, 6. irakaspena. Grebak azpikontratetan, geroz eta politikoagoak direla, eta geroz eta luzeagoak. Bueno, azpikontratazio politikak lan baldintzen kontura kostuak merkatzeko helburua dutela badakigu. Helburu nagusi horrez harago, badu ere langileak banatzeko ahalmena, eta baita administrazioa itxuraz behintzat erabakigunetik aldentzekoa ere. Lehen Idoiak ere erresidentzianetan aipatu du, ezta? Badago mantra bat, botere politikoa behin eta berriro errepikatzen ari dena. Azpikontrata pribatizatutako lan gatazketan, administrazioak ez duela esku hartu behar, horiek lan arloko aferak direla. Eta horregatik hain justu, elak azpikontraten gaineko diskurtsoa geroz eta politikoa egingo du.
elarentzat hori ez dalako inolaz ere onargarria. Ez etikaren ikuspegitik, ez du hartuta ere legearen ikuspegitik ere. Etikoki gaitzesgarria da, azpikontratatutako kolektibotan lan baldintzak handi batean administrazioak berak ezartzen ditulako. Hori nabarmena da. Eta legez da, onartezina ere bai, gaurko sektoreko publikoko kontratuen legeak besteak beste, ez bakarrik horrek, baina horrek bereziki, aukera ematen diolako administrazioari pliegoen bidez, neurri zehatzak hartzeko gizonen eta emakumeen desberdintasunak ezabatu eta berdintasun eraginkorra lortzeko. Eta ez badute egiten da, ez dutelako nahi. Beraz, benetako arazoa nun dago orduan? Nahiko garbi dago, ez da? Kontua da, lan arloko aldarrikapenek, soldatarrakalanenak kasu, hankaz gora jartzen badituzte, sistema patriarkal eta neoliberalaren oinarriak eta exigitzen badute diru publikoarekin guztion ongizatzea eta ez gutxi batzuena erdigunera ekartzea, hori ez dutela batere gustoko. Eta gustoko ez dutenez, grebak luzatu egiten dira. Eta irabazten dugunean, ze greba hau ere irabazi egingo dugu egun batean, behintzat ez dadila izan gonbidapen bat beste kolektibo batzuk, beraiek ere aldarrikapena hartu eta martxan jartzeko. Ze 280 egun ez ditu edo nork egiten ez da. Lehen komentatu dut, soldatarrakala pixkat eufemismoa iruditzen zitzaidala. Zergatik esaten dut hau, administrazioak orain aipatu ditudan utzikeri eta erasoen bitartez, soldatarrakala soldata amildegi bilakatu nahi duelako. Eta arrakala bat, salto eginda, gainditu egiten da, ez da? Baina amildegira salto egiten baduzu kontuz. Bai? Bueno, 7. irakaspena. Erresistentzi kutxa. Erresistentzi kutxarekin borroka gogorra da. Baina erresistentzi kutxa gabe, jasan ezina da. Bueno, azaldu dut zein den enpresa pribatuen eta administrazioaren estrategia, ez da? Gatazkak apropos luzatzea, grebalariei, gaurkoei eta biharkoei, disiplina ezartzeko. Horren aurrean, badago tresna bat, grebaz greba bere eraginkortasuna erakusten ari dena, eta hori gure erresistentzi kutxa kaudimendun eta sendoa da. Bai? Eta hau azaltzeko adibide bat baliatuko dut. Greba honetan, badugu bikote bat, seme alabak dituen bikote bat, eta biak greban daude ilaianen 19 geroztik. Seguruenik, erresistentzi kutxa kobratuta ere laguntza oro gutxi da, baina horri esker greban diraute. Erresistentzi kutxa gabe, esan ditzagun gauzak garbi, eskirolak izango lirateke eta kitxo, alaxe da. 8. irakaspena. Emakumeak benetako protagonista izan direla greba eredugarri honetan. 5 minutu geratzen zaizkit eta uste dut beteko dudala hori da, sorpresa galanta. Bueno, 3 izan ezik, gainontzeko grebalari guztiak emakumeak dira. Eta hazen olako bilakaera egin duten gainera prozesu honetan. Gaur-gaurkoz, beraietako asko eta asko, gai dira prentsaren aurrean adierazpenak egiteko, beren kabuz. Eta ondo egindako adierazpenak benetan, hala ere, seguruenik aukera izan da, beraietako inork ez luke hautatuko negoziazio honorek hartu duen bidea. Zuk esaten badiozu norbaitik 9 hilabete egon behar zarela greban, ostara, hori ez da oso erakargarri, ez da? Eta hala ere, eman duten urrats bakoitza aurrekoa baino sendoagoa izan da. Niretzat, benetan eredugarria. Beraz, labur esan da, bi esparru azpikontratatu hauek ikusi dute nola, betaurreko moreekin, ahalduntzearekin, sororitatearekin, duintasunarekin, grebarekin, erresistentzi kutxarekin, eta hori guztia emakumeak protagonista izan da, kriston borrokak egin daitezkela. Horietxek bai direla armas de mujer. Bueno, eta bukatzeko bi aipamen. Lehena, beste sindikatuek soldatarrakalaren aurrean eraiki duten diskurtsoaren gainean.
Eta bigarrena, Eusko Jaurlaritzak arrakalarekin amaitzeko iragarri dituen neurrien gainean. Bueno, beste sindikatuak zertan ari dira? Ba, salbuespenak salbuespen, funtsean ez dute soldata arrakala beren aldarrikapen gisa onartu nahi, edo bere aldarrikapen gisa landu nahi. Eta arlo publikoan gainera pauso bat gehiago eman dute. Osakidetzako garbikantzokaun negoziazioan adibidez bakarrik utzi gaituzte. Eta zergatik utzi gaituzte bakarrik soldata arrakalaren aldarrikapenean gehiago eskatu behar dutelako? Ba, noski ez. Zein da beraien teoria, ero zer da teorizatu dutena? Ba, azpikontratetan azken helburua ekiparazioa dela. Eta hortik gorako aldarrikapenek ez dutela zentzurik. Ez dakit jabetzen zareten esaten ari naizenaren larritasunaz. Baina horrek esan nahi du, kolektibo bat ja ekiparatuta baldin badago, ez daukala negoziazio kolektibo eskubiderik. Beren hortik aurrerako igoerak, atzo Igorrek aipatu zuen, eta hain eraginkorra den mahai orokor horretan, azken boladan unilateralki edo alde barkarrez erabakitzen duen mahai orokor horretan erabakiko direla. Bai? Baina ez hori bakarrik. Pentsatu aldute sindikatu hauek arlo publikoan ere balitekela soldata arrakala egotea. Are gehiago, badagoela soldata arrakala. Ba, Eibarko adibidea baliatuko dut orain, hori ikusteko zuek. Hau etzen duten agian gehienok entzungo, oraindik ez daudelako greban, baina Eibarko udaleko garbitzaileak arazo batzuk dituzte, beraien enpresak ez dielako ekiparazio baldintzak errespetaten. Lehengo prezioa bota zituen, zerbitzuarekin geratu zen, eta gero, bakizue, betiko trampak. Bueno, enpresak ondo ordainduko balieke, gaur 21.900 euroko soldata izango lukete, bai? Eta haze kasualitate, arrakalaren aldarrikapena bolo-bolo dabilen garai hauetan, udala planteatzen ari dela agian zerbitzua publifikatu egingo duela. Onartuko diegu, hau ez da Elorrioko kasua, atzo Marikurtze kontatu zuena, gordinagoa da, onartuko diegu momentuz esaten ari direla langileak hartuko lituzketela eta jubilatu arte. Nun dago trampa orduan edo, zergatik mai gaineratzen dut kasu hau. Arrakala lortuz gero, arrakala gaindituz gero, 1.500 euro gehiago kobratuko lituzkeleketelako. Kale garbitzaileek soldata altuagoa daukatelako. Baina gero pentsatzen jarri nintzen da zanon, ostra, baina Eibarren ez dago azpikontratatuta hau? Eibarren langile publikoak dira zerbitzua ematen dutenak. Eta zenbat kobratzen dute hauek? Bueno, kostatu zitzaidan, topatzea. Hori ere neko sekretua badirudi dela. 26.000 euro. Ara non, badagoen, honekin esan nahi dudana da, oso garbi dagola, administrazio publikoaren arrakala dagola. Eta emakumeek, nivel 5, 21.900, gizonek, 26.000. Halaxe. Beraz, ekiparazioa, helburu bat izango da, bale, baina azken helburua inondik inora, ez? Eta ja, orain bai bukatzeko, Eusko Jaurlaritzak iragarri dituen arrakalaren aurkako planei apuntetxo bat. Bueno, hasteko gomendatuko nizueke arlotik atera dugun txostena irakurtzea, ze hor kriston azterketa egiten du, eta ni gaur bakarrik pare bat kontutan sartuko naiz, bai? Kontua da, gatazka honen bueltan emakunderekin bildu ginela, eta emakundek bilera horretan esan zigun, azaroan iragarri zuten 2083 milioiko plan famatura gogoratuko duzue, aretan jasotzen dela neurri bat azpikontratetan, baldintza horrietan, arrakalari aurre egiteko. Eta nolabait behartzeko baldintza horriak horretara, ez? Arrakala ezabatzera. Baina, bueno, bileratik irten ginen eta konprobatu egin genuen, ea ze zan hori. Eta bai, neurria badago, baina neurri bakoitza lotzen da arrakalaren arrazoi batekin. Eta neurri hau lotzen da soldata diskriminazio zuzenarekin. Ez guk aipatzen dugun soldata arrakalarekin. Bai? Beaz, hor, itzelesko trampa egiten dute. Bai? Eta bigarren aipamena, pasadan astean izan zen, bueno, ja, denbora ez dute ondo buruan, baina 2020ko aurrekontuen bueltan
irizpide berriak onartu dituztela eta egin dute publiko, orain badirudi Eusko Jaurlaritzak sail bakoitzari emango dion partida erabakitzeko kontuan izango duela sail horrek soldatarrakala ezabatzeko hartu dituen neurrien gainean. Nik nire doluminaek zintzoenak gure justiziako eta ertzaintzako liberatuei. Ze bi sail horiek gatazka honetan egin dutena ikusita, ez duzu esimikoik ikusiko. Eskerrik asko.